Lapurreta ikastetxean Bilbon, baztertu egin da emakumeek, neskek, ikasleek gonak jantzea eta orain guztiek prakak jantziko dituzte. Mutil zein neska, hemendik aurrera, denbora epe batean aldaketa egingo da, baina prakak jantziko dituzte eta gona hori desagertu egingo da. Gona hori desagertza berdintasunean estereotipoak hauste aldera edo hori aurrera pauso bat da, ala norberak hobedaz askatasuna erabakitzea gona jantzi nahi duen, ala praka jantzi nahi duen. Bueno, egia esan, zuk esan duzun bezala, ez dakit oinarrian ze motatako arrazoiak dauden horrelako erabaki bat hartzeko orduan, ez? Argi da, adibidez uniforme bat jartzen danean, helburua dela ikasleen artean diferentziak ez nabaritzea edo ez egotea. Eta agian, neurri honek ere bultzatzen dauena edo bilatzen dauena da, generoen arloan dauzen diferentzia horiek ere baztertzea, ez? Eta, uniforme unisex bat planteatuz. Agian hori izan da planteatu dutena, edo bilatzen dutena, ez dakigu, ez? Hori, uste dut ikastetxe bakoitzak erabaki beharko dauela, ikastetxea hori osatzen duten komunitateak erabaki beharko dauela, edozein kasutan gu bai gaudela alde, janskeren inguruan, ez sexista diren planteamentuak egiten direzenean, ez? Beraz, ez ezagutzatik egiten dudan hausnarketa hau da, ez? Agian lagundu dezakela genero estereotipoetatik aldentzeko.